bestetik balorez zutako gizartearen aldetik. Ez du nahi zuta, ez du nahi zuek, nire modura bizitzea. Izatea zuek izatea, badatorren gizartea. Libera tu mente, piensa diferente, busca tu verdad, no dejes que te la cuenten. La escuela te enseña, en la calle se aprende que la realidad no es como yo te la vende. Estudia lo máximo, vas a ver lo mínimo, trabaja con ánimo. Eguneko karestetik Errumaniako hiriburua eta Drakula koldearen herrialdea. Bukarest Egunon Bukarestetik Errumaniako hiriburua eta Drakula koldearen herrialdea. Bukarest, Paris txikia deitzen dute 1900. Egunon Bukarestetik Errumania. Izatea, zuek izatea, zuek izatea. Bete zizkiguten belarriak, izanekin izpatxuekin. Kendu zizkiguten lokarriak, luzeko kate bat zuekin. Bete zizkiguten belarriak, izanekin izpatxuekin. Kendu zizkiguten lokarriak. Egunon Bukarestetik Errumaniako hiriburua eta Kilómetros de casa y enfrente de tu puerta no tiene luz ni agua. Imparten lecciones sobre economía, pero ¿qué se hace si falta la comida? El pueblo se cansa de tanta hipocresía, de tanta hipocresía. Bete zizkiguten belarriak, izanekin izpatxuekin. Kendu zizkiguten lokarriak, luzeko kate bat zuekin. Bete zizkiguten belarriak, izanekin izpatxuekin. Kendu zizkiguten lokarriak, luzeko kate bat zuekin. Debekuekin hasi, jakinik ezin dela beti zigorpean bizi. Mehatxua batetik mendekuak, bestetik balorez zutako gizartearen aldetik. Ez du nahi zuta, ez du nahi zuek, nire modura bizitzea. Izatea, zuek izatea, badatorren gizartea. Diferente, busca tu verdad, no dejes que te la cuenten. La escuela te enseña, en la calle se aprende que la realidad no es como yo te la vende. Estudia lo máximo, vas a ver lo mínimo, trabaja con
kilómetros de casa y enfrente de tu puerta no tienes luz ni agua. Imparten lecciones sobre economía, pero ¿qué se hace si falta la comida? El pueblo se cansa de tanta hipocresía, de tanta hipocresía. Betesizki guten belarria, izan horrekin ez batzuekin. Betesizki guten lokarria, luzeko kate batzuekin. Betesizki guten belarria, izan horrekin ez batzuekin. Betesizki guten lokarria, luzeko kate batzuekin. Debekuekin sortu, debekuekin hasi, jakinik ezin dela beti zigorpean bizi. Mehatxua batetik mendekuak bestetik, balore zuzutako gizartearen aldetik. Ez du nahi zuta, ez du nahi zuek, nire modura bizitzea. Izatea zuek izatea, badatorren gizartea. Libera tu mente, piensa diferente. Busca tu verdad, no dejes que te la cuenten. La escuela te enseña, en la calle se aprende que la realidad no es como yo te la vende. Estudia lo máximo, vas a ver lo mínimo. Trabaja con ánimo, por un sueldo ínfimo. Pero por favor, ay, no dejes de ser tú mismo, de ser tú mismo. ¡Ey! Betesizki guten belarria, izan horrekin iz batzuekin. Betesizki guten lokarria, luzeko kate batzuekin. Betesizki guten belarria, izan horrekin iz batzuekin. Betesizki guten lokarria, luzeko kate batzuekin. Esta moderna entra la confusión. Todo lo que cuentan tiene doble intención. Dicen que la era y de la información, y eso es otro invento de la gran Babilonia. Ez du nahi zuta, ez du nahi zuek, nire modura bizitzea. Izatea, zuek izatea, zuek izatea. Betesizki guten belarria, izan horrekin iz batzuekin. Betesizki guten lokarria, luzeko kate batzuekin. Betesizki guten belarria, izan horrekin iz batzuekin. Betesizki guten lokarria, luzeko kate batzuekin. Te cuentan qué pasa, kilómetros de casa y enfrente de tu puerta no tienes luz ni agua. Imparten lecciones sobre economía, pero ¿qué se hace si falta la comida? El pueblo se cansa de tanta hipocresía, de tanta hipocresía. Betesizki guten belarria, izan horrekin iz batzuekin. Betesizki guten lokarria, luzeko kate batzuekin. Betesizki guten belarria, izan horrekin iz batzuekin. Betesizki guten lokarria, luzeko kate batzuekin.
Kaixo, gu Lier eta Imar gara, eta gaur 6. mailako telesaioa aurkeztuko dugu. Pasaden asteko irabazlea... 2. mailako June izan da. Zorionak! Orain Nerik eta Jorarekin utziko zaituztegu. Inauteri buruz hitz egingo dizuete. Kaixo, gu Erik eta Jora gara, eta gaur inauteri buruz hitz egingo dizuegu. Aurten COVID-a dela eta ezin izan dira beti bezala ospatu. Aurten ikastolan beti bezala inauteriak ospatu ditugu, baina noski ezin izan garela plazara dantzatzera eta jolastera joan. Aurten mozorratzeko bakoitza bere etxetik trapu zaharrak, aita eta amaren kamisetak eta erabiltzen ez dugun arropa ekarri behar izan ditugu. Ondoren, otsailak 12an, 9:00-tik 10:30 bakoitza bere mozorroa prestatzeko denbora izan zuen, eta 10:30 gelas-gela desfile txiki bat egin genuen. Azkenik, irakasleak montaje polit bat egin zuten. Arraroa da, baina kanpesun Toribio ospatu genuen, baina instantziak mantenduz noski. Toribio esen ospatu beti bezala. Ospatu nahi bagenuen, bakoitza bere etxean mozorroak prestatu behar zuen. Eta gero bai, errekara joan baino lehen, beti bezala, herritik kale jira txiki bat egiten dugu. Gero bai, errekara jaisten gara, eta Toribioan botatzen dugu. Aurten, errekara bota genuenean, esen ateratzen. Orduan, pizkatxo bat itxaron eta burua errekatik behera atera zen. Adi aurrezkuntza zuentzako galdera. Azkenean Toribio ospatu genuen? Adi aurrezkuntza zuentzako galdera. Azkenean Toribio ospatu genuen? Kaixo, Beliz, orain bi berri emaileekin konektatuko dugu. Joar Laresku Bukaresten eta Bario Moskun. Egunon Bukarestetik Errumaniako hiriburua eta Drakula koldearen herrialdea. Bukarest, Paris txikia deitzen dute 1900 eta 1950 artean garaiko Europako hiri ederretako bat izan zelako. Bukaresten badago liburu denda bat 19. mendeakoa eta dela munduko ederretako bat. 1801 urtean hasi eta 1900 urtean bukatu zen eraikitzen. 2015an zaharberritu eta berriz ireki dute. Liburu dendan 1000 edizio desberdin ditu eta 2. plantan kafeteria bat dauka. Agur, Bukaresti. Dobre Ultra, Moskun nago, Errusiako kapitala. Gaur 60 zentimetrotara iritsi da lurra. Horrela, 1956 urteko errekorra superatuko du. Gaur, errepideak ataskatu egin dira eta aireportuko hegazkinak bertan bera utzi dira. Adi lehenengo zikloa, zein da Errusiako kapitala? Adi lehenengo zikloa, zein da Errusiako kapitala?
Orain, Pauk umore pixka bat emango dio telesaioari, bere txiste txarrekin. Nola ez nuen pentsatu lehen. Euskara oso erraroa da eta hemen daukat proba. Italieraz blue, inglesez blue, frantsesez ble eta euskaraz urdina. Frantses batek beste bati puzzle bat erakusten dio eta harro dio. Begira, 2 hilabete besterik ez ditut izan behar puzzlea bukatzeko. Eta besteak. Bueno, eta zer? Eta lehenengo frantsesak honen erantzuten dio. Kutxan 3 eta 5 urte artean jartzen duela. Kilómetros de casa y enfrente de tu puerta no tienes luz ni agua. Imparten lecciones sobre economía, pero ¿qué se hace si falta la comida? El pueblo se cansa de Oraingo hontan beste 2 berri emaile izango ditugu. Orain, bere Berlineko etxean konfinauta Malen Schneider eta Atenasen Hamsadopoulo. Gaur Berlinen nago eta gauzak nola doazen kontatuko dizuet. Dakizue Berlin Alemaniako hiriburua dela? Honekin aurrera goaz. Aurten oso urte raro izan da, zeren koronavirusa gure herrialdetara etorri da, eta denok dakizuen moduan txerto bat aterata dago. Baina Berlinen AstraZeneca izeneko txerto berri bat ateratute, eta erizainek eta medikuek ez dute gomendatzen txerto hori jartzea. Orain Hamsarekin uzten dizuet. Kaixo eta eguno guztioi, kalimera. Orain Atenasen gaude, Akropolis monumentuaren aurrean. Ba zenekiten Atenas Greziako hiriburua zela? Eta hiriburua jainkoez beteta zegoen. Horietako jainkosa bat, hiriburua bezalako izen bat du, Atenea. Atenea guzaren zibilizazioaren jainkiduria borroka estrategiaren, zientzien, justiziaren eta trebetasunaren jainkosa zen. Azi 2. zikloa. Zeren jainkosa zen Atenea? 3 azibize eman. Azi 2. zikloa. Zeren jainkoa zen Atenea? 3 azibize eman. Adiosaz. Orain, Ana eta Unairekin uzten dizuegu. de tanta hipokresia. Bete zizkiguten belarria, izenarekin izatxuekin, bete zizkiguten lokarria, luzeko kate batzuekin. Bete zizkiguten belarria, izenarekin izatxuekin, bete zizkiguten lokarria, luzeko kate batzuekin. Kaixo, goan eta honei gara. Eta gaur robotikari buruz hitz egingo dizuegu. 6. mailan robotika izeneko Scratch proiektu batekin hasi gara. Proiektua Lego Wideo izeneko Lego batzuk erabilita, gure helburua jarraipide batzuk jarraituta, Legoen mekanismoa egitea eta ordenagailu batekin ekintzak egitea da. Hasieran Legoekin eraikitzeko gauza bat aukeratu behar dugu. Motor handi bat erabiliz, adibidez, helikoptero bat,
igel bat edo sisare bat. Hor gauza bat eraikitzen bukatzen dugunean, funtzionamenduan jarri eta bideo bat grabatzen dugu. Horrelako 5 gauza. Eraikitzen, programatzen eta grabatzen ditugunean robotika bukatu dugu. Susanak egunero egin behar dugun gauzen zerrenda bat jartzen digu arbelan. Adi 5. maila, hau da zuen galdera, nola dute izena erabiliko ditugun legoek? Nola dute izena erabiliko ditugun legoek? Hau izan da dena, espero dut dena zuen gustoko izatea. Agur eta hurrengora arte! Agur! Ja, no?